Zure buruak esaten badizu ez duzula meditatzeko denborarik, ez egin kasorik. Orain da momentua, oraintxe bertan. Bizitu zure oraina. Eta oso era errexean, begira, itxi begiak. Ipini arreta sudurrodietan eta besterik gabe konturatu, nola sartzen den airea eta nola ateratzen den. Utzi jozu ontzi tibetarraren soinuari zure barrura sartzen eta esaidazu nola sentitzen zeran. Idatzi komentarioetan, irakurriko zaitut.